Naiz irratia. Hau hilargia da, hau argiaren abiaduran bidaiatzea, eta oso gizon argia. Zergatik diogun hori? Ba argi eta garbi esan da orain Euskaltelen argia eskaintzea erabaki dugulako. Baina ez bakarrik argiaren familiari. Guztioi! Bueno, eta argiaz gain beste gauza bat dakarkizugu. Ze gauza? Bagasa. Argi hor. Bai, energia 100% berdea eta gure lurraldean eragina duena. Argia eta gasa, Mari Tomasa. Eta ze izango da hurrengoa? Oraindik ez dakigu, baina dagoeneko pentsatzen ari gara. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Datorren geltokian bioeraikuntzari begira jarriko gara eta horretarako Esteribarrera joango gara, bertan Agotzenea proiektua dagoelako, erreferentziazko bioeraikuntzari begirako gunea. Iranek joan den larunbat gauean egin zion erasoen ondoren Israelek ez du erabaki zer urrats egingo dituen hurrengo. Teheranek adierazi du bukatutzat eman duela hilaren batean Israelek Damasko Siriako hiriburuan hil zituen guardia iraultzaieko kideengatik hartutako mendekua eta nazioartea eskatzen ari zaio Tel Avivi ez erantzuteko ekintza militar baten bidez, ez estutzeko koska bat ekialde hurbileko egoera narrastua. Are, Amerikako Estatu Batuek ere ohartarazi diote Israel beren aliatuari ez dutela eskualdeko gerra batean parte hartuko, naiz eta nabarmendu duten defendatzen lagunduko diotela. Osasun publikoaren aldeko plataformak iragarri duenez, mozioak aurkeztuko ditu Eskola Autonomia Erkidegoko udalerrietan udal osasun kontseiluak sortzea proposatuz. Era berean, neurriak eskatu die erakundeei aurrez aurreko arreta gehienez ere 2 eguneko epean bermatuta egon dadin. 13 puntuko idazkia ondu du plataformak eta laguntza eskatu die talde politikoei alde heinean Eskola Autonomia Erkidegoko udal guztietan aurkeztu ahal izateko. Mozio horien bidez, herri guztietan udal osasun kontseiluak sortzea planteatuko du plataformak, besteak beste herritarren parte hartzea ahalbidetzeko barruti horretako errealitatera egokitutako zaintza sistema publikoaren aldaketak ebaluatzeko eta proposatzeko. Realaren urazpiko jardueretako sekzioak adierazi duenaren arabera taldeko urpekariek dozenak akatu marrazo topatu dituzte hilik Getariako portuaren bokalean itsas ondoan. Kantauri itsasoko ohiko espezia da, 40-50 zentimetro inguru luze dena eta arrantza jarduerak direla eta arriskuan dagoen espezia sekzioko urpekariek adierazi dutenez. Ez da herri bat izango, baina auzo batek baino eskumen gehiago izango ditu Igeldok aurrerantzean. Hain zuzen, Donostiako udalak eta Igeldoko herri kontseiluak antolatuta atzo egin zuten toki entitate txiki bihurtu ala ez erabakitzeko galdeketa eta erraz irabazi zuen baiezkoak 84,6 baietza bozkatu zuten. Arratsaldeon guztioi, akabera heltzen ari da Eusko Legebiltzarrerako hauteskunde kanpaina, apirilaren 21eko hitzorduari so daude alderdi eta lehendakari gaiak, bideari aspaldi ekinda, baina amore emateko gogorik gabe. EITB-ren azken inkestak tentsioa bizitu du bi indar nagusien artean, EH Bilduri eman baitio garaipena estreinakoz boto zein eserleku kopuruari dagokionez.
erakusten duena da aldaketarako aukera erreala badagoela, pertzepzio bat izatetik haratago aukera hori erreala dela. Aste dezisiboan sartzen garela, dudarik ez dago, aste honek markatuko duela emaitza, 21ean emango den emaitza, beraz, parte hartzea oso importantea da, Euskal Gizarteari eskatzen diodana da parte hartu, bozka eman, ez geratu etxean. Azkenetan da hauteskunde kanpaina eta hautagaiak buru-belarri ari dira hauteskunde programak xehetzen eta hauteslegoa mobilizatzen saiatzen. EH Bilduko Iker Casanova Urdulizen izan da eta hitzeman du industria politika indartuko dutela. Hemen esan behar dugu, munduan emoten ari diren aldaketa sakonen aurrean, teknologikoak, geopolitikoak, aldaketa klimatikokoak eta bar luze baten aurrean, gure industria bide gurutze batean kokatzen dela. Eta gure industria etorkizuna izatea nahi badugu, politika industrial sendo, ausart eta helburuduna garatu behar dugula. Ildo horretatik Euskal Herria Bilduk proposamen asko egin du bere hauteskunde programan. Eusko Alderdi Jeltzaleak Amurrion egin du agerraldia Euskal jendarteari EAJaren konfiantza eskatzeko. Konfiantza eskatzea. Astebete geratzen zaigu, gure saiakera eta gure asmoa izango da konfiantza ematea gizarteari, azken urteotan egin dugunarekin, eskarmentua daukagu, uste dut talde prestatua daukagula, ilusio handia daukagu etorkizuneko Euskadi eraikitzeko, eta zentzu horretan gustatuko litzaiguke gizarteari humiltasunez konfiantza eskatzea etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Alderdi sozialistaren hautagaiak esan du datorrenak zaintzen legealdia izan behar duela eta gizakidetza sortzea dela sozialisten helburua. Gizakidetzarekin gizarte zerbitzu unibertsalak, doakoak, kalitatezkoak eta berdinak sortu behar ditugu. Zainketak behar dituzten pertsonen guztientzat. Baina sozialistok aurrera eraman nahi dugu gure konpromisua da. Ezker konfederalari dagokionez, Handekalarreak hezkuntza eredua alda dezatela eskatu du. Nosotros queremos hacer con esta propuesta de publicación una invitación a todos los agentes sociales que están implicados en el sistema público y concertado en Euskadi para trabajar a favor de una única red. Eta Elkarrekin Podemosek osakidetza indartzeko konpromiso hartu. Osakidetza, gero eta okerragoa dago. Osakidetza privatizatzen ari dira eta horrela osasunerako duten eskubidea ukatzen zaie pertsonei. Balizko itunen aurrean Alderdi Popularraren garrantzia azpimarratu du Javier de Andrés lehendakari gaiak. Es que es muy importante que el Partido Popular tenga un papel relevante en el próximo Parlamento Vasco. 100 ordu baino gutxiago geratzen zaizkio inoizko kanpainarik lehiatuenari. Hauteskundeekin jarraituko dugu orain eta izan ere, edabidetan ere izan dira politikariak entzun dezagun orain Eneko Andueza lehendakari gaiak Naiz Irratian esandakoa. Pertsonei kezkatzen zaien gauzak erdigunean jartzea, ezta? Batzuek badirudi bere proiektuetan hori ez dagola, batzuek baita ere badirudi Alderdi Sozialista ikusten dutela etxai moduan eta katzizugarria egiten ari dira, ezta? Eta Podemosi eta Sumarri buruz ari nago, ezta? Nik uste pertsonak arazo handiak dituztela, adibidez, osasun arloan, hezkuntza arloan, segurtasun arloan, eta beste politikak egiteko aukeria be eduki behar dugu, ezta? Egindakoari jarraipena eginez, ezta? Etxe bizitza politiketan adibidez, enplegu politiketan adibidez, eta dakagun erronka demografikoa ikusitza, baita ere, gure eredu batzuetan ere aldaketak sartzeko
sartzeko momentua ailegatu dela pentsatzen dugu. Beraz, guretako egonkortasuna oso garrantzitsua da, batez berme hori eukiteko eta behar diren politika horiek erdigunean. Bide beretik, horrela mintzatu da PSeko lehendakari gaia EH Bildurekin akordio bat lortzeaz. EH Bildurako lehentasuna, independentzia baldin bada, proiektu horrekin ez dugu bat egiten. Esker politikak erdigunean baldin badaude, eta bere herri proiektua hortan baldin badatza, akordioak ailegatzeko aukeri eukiko dugu. Baina ontxe bertan, eta nik entzuten dodan heinean EH Bilduren diskurtsoak, dana soberani gehiagorekin konpontzea pentsatzen dute, eta guk horrekin ez gaude bat. Nik ez dut esaten, hemendik ez dakizen bat denborara, bidean elkartuko ez garenik. Hori agian posible ingo da. Baina horretarako EH Bildu inor baino hobeto daki zer nolako aurrera pausuak emon behar dute, eta ez etika aldetik edo iraganean gertatu den gauzen inguruan, baizik eta bere herri proiektuaren inguruan. Hor dago, eta beraiek ederki asko dakite, ez bakarri publikoki esaten dudan gauzengatik, baizik eta nik EH Bildurekin ere harremana daukadalako, eta noizian behin beraiekin elkartzen garelako, eta gai hau ere bai gaian egon delako. Auskalo etorkizunean zertatzen den. Arabara goaz, EH Bildu lehen aldiz izango da indar bozkatuena Araban apirilaren 21ko hauteskundeetan. Horrela joan da asteburuan Araban eginiko hauteskunde kanpaina. Laudion elkartu dira asteburuan EAJ-ko hautagaiak. Etorkizuna bermatzeko orduan industriak duen garrantzia azpimarratu dute. Zentzu berean, Laudioko etengabeko arretagunean mediku baten presentzia bermatzeko konpromisoa zabaldu dute ere. Gaur egun bermatu da ez dagoen zerbitzua. Horrelako neurriak euskal ongizatearen oinarri direla baieztatu dute hautagaiek. Hau arriskuan dagoela aipatuz. Eta hori da daukaguna ongizatea. Eta hori denez daukaguna, hori da galdu dezakeguna. Eta hurrengo apirilaren 21ean hori da jokoan daukaguna. Ongizatea mantentzen dugun edo galtzen dugun. Gure ongizate maila altua mantentzen dugun, edo horri uko egiten diogun. Batzuk orain proposatzen digute aldaketa, baina guk ez diogu aldaketa deitzen, guk deitzen diogu daukagunari uko egitea. Etxebizitza duina, osasun zerbitzuak bermatzea edota tren sozial baten aldeko aldarriak kaleratu dituzte Euskal Herria Bilduko hautagaiek Gasteizen egindako ekitaldean. Aldaketa politikoa geldiezina dela azpimarratu dute ere, beharrezkoa den berrikuntza politikoa lortu ahal izateko. Norabide berri hori finkatzeko herritarren ahotsa entzutea ezinbestekoa dela baieztatu dute. Herri xede argi bati erantzuten dioten gobernuak. Hori da behar duguna hiru herrialde hauetan. Eta kooperazioan oinarrituko diren gobernuak. Esklusioa alde batera utziko dutenak, interes partidistak baztertuko dituztenak, herri interesa jarriko dutena erdigunean, eta hortik herri proiektu sendo bat eraikitzeko gai izango direnak epe ertain luzera. Azkeneko legegintzaldian PSeko sailburuek egindako lanarekin arro agertu da Aroa Gilete Arabako zerrendaburu sozialista. EAJak dagoeneko kudeatzen dituen sailetarako proposamenak egiten ari dituela kritikatu du. Hauek berandu heldu direla baieztatuz. Egonkortasuna eta elkarbizitzaren aldeko mezua zabaldu du ere. PSek erabakigarria izango dela aipatuz. Nazionalistak saiatzen ari dira, agerian uzten hemen lehia bi alderdikoa dela. Eta badakizue zer esango dizuedan? Ez. Ez diegu kanpaina hau simplifikatzen utziko. Ahaztu egiten zaie, apirilaren 21ean erabakigarriak izango garenok gu garela, Euskal Sozialistak. PPek Arabar Errioxan egin du agerraldia landa eremuaren egoerari buruz hitz egiteko. Nekazari eta abeltzainen alderditzat aurkeztu du bere burua Javier de Andrés lehendakarigaiak. Eusko Jaurlaritzak landa eremuak abandonatu dituela baieztatu du. Biztanleria finkatzeko zerbitzuak bermatu behar direla baieztatuz. Sanidad, educación y seguridad son tres áreas que tenemos que fomentar en los pueblos alaveses, porque no es admisible que
precisamente 3 competencias que recaen sobre el gobierno vasco estén conduciendo a la despoblación de los pueblos de Álava. Es importantísimo recuperar los servicios que la población rural necesita. Aldaketa klimatikoarekin kezkatuta dagoen alderdi bakarra direla baieztatu du Podemoseko Arabako zerrendaburua den Juantxo López de Uraldek. Pasaden legegintzaldian EAJ, EH Bildu eta PSeren botoekin onartutako aldaketa klimatikoaren legea enpresa handien mesedetan egin dela kritikatu du ere. Zentzu berean, Eusko Jaurlaritzak Gasteizko mendietarako ezarritako babesgunea nahikoa ez dela azaldu du. Pues ha dicho, bueno, protegemos 5.000 hectáreas para dejar espacio para construir un parque eólico en Azazeta. Al mismo tiempo que intentan decir, nosotros somos muy verdes porque hemos aprobado los montes de Vitoria, es falso. Lo que están haciendo en verdad es desprotegerlos para permitir la construcción de una infraestructura que, por cierto, es de Iberdrola de la mano del gobierno vasco. Sumar mugimenduak legebiltzar talde propio aterako duela baieztatu du Jon Hernández Arabako zerrendaburuak. EAJ eta PSek politika merkatuaren eskuetan utzi duela baieztatu du ere. Industriaren desegitea eta lan baldintzen prekarizazioa eragin duena. Bidezko fiskalitatea eta banku publiko baten beharra azpimarratu du. Ekonomia pertsonen zerbitzura jartzeko helburuarekin. Establecer mecanismos de control y regulación para prevenir la deslocalización de empresas y la participación pública, sí, en empresas consideradas estratégicas. No puede ser que permitan que se vayan al carajo empresas como Glavista, empresas como Mecaner. No puede ser que su política sea la de no hacer nada. Arabatik Gipuzkoara hainbat alderdi Donostian izan dira asteburuan. Hauteskunde kanpainak egun gutxi ditu aurretik. Bigarren asteburua igaro berritan zenbait alderdik Donostia aukeratu dute. Elkarrekin Podemosek aldarrikatu du instituzio demokratikoek indar gehiago izan behar dutela Eusko Jaurlaritzaren itzalean jarduten duten boterek baino. Miren Gorrotxategi lehendakarigaiak hartu du hitza. Prest egon behar da. Atzetik, hauteskundetara aurkezten ez direnak atzetik agintzen dutenei planto egiteko. Guk planto egin behar digu, eta planto egiten duen indar politiko bakarra Elkarrekin Podemos da. EAJ ere Donostian izan da Katalunia plazan. Imanol Pradales lehendakarigaia Andoni Ortuzar Euskadi Buru Batzarreko presidente eta Bakartxo Telleria Eusko Legebiltzarreko presidente gaiak hartu dute hitza. Jeltzalei botoa eskatu diete baita ez direnei ere. Nor dauka herri bat eraikitzeko eskarmentua eta konpromisoa? Nori utziko diozu zure seme alaben etorkizuneko ongizatearen giltza? Hau da eskuartean duguna. Hau da jokoan dagoena datorren 21. Eta astebete geratzen da lana egiteko. Bestalde sozialistek ere botoa eskatu diete herritarrek Donostian egindako ekitaldian. Eneko Andueza lehendakarigaia Pedro Sánchezekin batera EAJarekin pozik ez dauden eta abentura independentistarik nahi ez duten guztiei zuzendu da. Idei egiten diet, Uztailean botoa eman zigutenei, alderdi jeltzalearekin nekatutak dagoenei, ezkerreko beste indar batzuei botoa ematea, botoa botatzea dela ikusten dutenei. Berriro dinok, ez dago beste aukerarik Euskadiko alderdi sozialista baino. EH Bilduri dagokionez Tolosan eta Hernanin ibili dira asteburuan besteak beste. Peio Txandiano lehendakarigaiak aldaketa eskatu du. Inertzia utzi eta norabidea finkatu behar dela esan du eta gaineratu aldaketa badatorrela eta ezkerreko independentismoa lidergo papera betetzera deitua dagoela garaiotan. Eta horretarako behar dugu beste politika bat. Siglen gainetik jartzen den politika bat. Partidismoa gainditzen duen politika bat. Herri ikuspegia erdigunean jartzen duen politika bat. Herri mandatu bat jasotzen duen politika bat. Eta interes partidistak herri interesen alde aspiratzen dituen politika bat. Eta hori da guk ordezkatzen duguna. Gauzak horrela igandean hauteslekuetan ikusiko da hauteskunde kanpainari zein erantzun emango dioten Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako herritarrek. Gainerakoan politikan segiz Gernika memoria historikorako leku izendatu dute ofizialki. Eztabaida eta gorabehera batzuk izan ditu auziak Espainiako gobernuak hasieran juntetxe izendatu nahi baitzuen memorialeku. Bizkaiko Batzar Nagusiek Gogora Institutuak EHUk eta beste eragile asko helegiteak aurkeztu ondoren irizpidea zuzendu eta herri osoa memorialeku izendatuko zuela hitzeman zuen gobernuak eta hala gauzatu da izendapena. Keak oroitzen digu, su
suak bizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Keak oroitzen digu, suak bizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Neharrizko hormen, azpian urperatu duen, hamarkadetako iskiltasunak diosku pozen, egiak mutu dirauela, azaleratu behar dela, lau haizetara edatzea geure lana dela. Keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Bonbardaketaren 87. urteurrenari begira, Gernika Memoriaren lekuko plataformak egun osoko egitaragua antolatu du. Memoria mundua begiratzeko modu bat da, eta zalantzari gabe guk Gernikatik eraikitzen dugun memoria elkartasunean oinarritzen da. Justizia. Ahotsa altzatzean beharrezkoa den une, arrazoi eta bider guztietan. Horregatik diogu, beste behin ere, gu beti Palestinako herriarekin egon garela, eta izango garela, eta bere aurkako genozidio saiakera, gure aurka saiatu ziren bezala, beti gogoratuko dugula historiaren lekurik ilunenera eraman dezan Israelgo estatua. Eguneko 56ko parte hartzearekin Igeldo tokiko erakunde txiki gisa eratzea erabaki dute herritarrek Igeldoko herri kontseiluak eta Donostiako udalak adostutako galdeketan. Igeldoko bizilagunek baietz esan dute. Igeldo toki erakunde txiki bat bilakatzaren alde bozkatu du herritarren 95%. 147ko parte hartzea izan du galdeketak, eta orain Gipuzkoako Foru Aldundiari dagokio baldintza hori ematea, ziur asko aurtengo lehen erdian egingo duena, Eneko Goia Donostiako alkateak berak adirazi duenez. Behin eskaera hori onartuta Igeldoko administrazio deszentralizatua ahalbidetuko du. Donostiako udal mugartan integratuta jarraituko duena, baina hemendik aurrera autonomia maila handiagoa izango du. Eta horri esker gainera eguneroko hainbat alderdi kudeatu ahal izango ditu eta erantzun hurbilagoa eta biztanleen beharrei erantzun ahal izango die. Figura hori Gipuzkoako beste toki batzuetan ere badago, Itziarren edo Ereinotzun esaterako. Guztira 462 boto eman dira, eta horietatik 481ak baiezko botoa eman diote galdera honi, ados altzode Igeldoko toki erakunde txikia sortzarekin. Beste 75 biztanlek ez bozkatu dute, eta beste 4 boto zuri eta 2 baliogabe erregistratu dira. Igeldoko herri kontseiluak emaitzaren balorazio positiboa egin du. Esan duenez jende asko parte hartu du eta aurrez egindako informazio bileretara joanak ziren gehienak. Orain aurre ikusita dagoenez lehen urtean aukera izango du Igeldok berdeguneak mantentzeko, zuhaitzak zaindu eta landatzeko, bideak eta zerbitzu publikoa garbitzeko eta argia jartzeko. Eta erakunde deszentralizatuaren mendeko beste jarduera batzuk izango lirateke diru laguntzak ematea eta transferitutako eraikinak mantentza eta berritzea, hala nola eskola zaharra edo itsasaurre besteak beste. Kiroletan ze berri dugu Ane Urkiri? Kaixo, gaurko kirol errepasoa futbolarekin hasiko deu, ze atxeden aldiren astean itzuli da Liga Txapelketa, eta kasu honetan Atletik oso une gozoa luzatzen ari da, atzo ere lezaban beste garaipen bat erdietxizoan, kasu honetan Atletico Madriden aurka, bat eta huts, 7. garaipena errezkadan zurigorrientzat eta ez hori bakarrik ilusioa areagotzen doan garaipena da, ze urren urtean Europa jokatzeko borroka horretan bete-betean sartzen dira zurigorriak, Levante 3 puntura daukate, Txapeldunen Liga oso gertu, azken txampa honetan, eta beraz, David Andarren taldeak behintzat lortu dugu azken txampa honetara, erronka handi baten aurrean dagoela, agian zalantza batzuk egon zitezkeen, trantzizio garaia, entrenatzaile berria,
baina nik uste dut atzetik aurrea indoala Atletikek, batez ere etxean sekulako sendotasuna erakutsi dugu eta talde izaera bat erakutsi dugu Atletikek, eta horrek eraman dio azken unera arte horre gongo dela gerra ematen, eta esan bezala ilusioa, jako izonezkoekin ilusioa eragin badeu kopako garaikurrak, Atletiken azken txampo honek ere badaka zer ikusirik, Realaren kasuan ilusioa ipinitxado edo erronka bezala ipinitxado maiatzaren 18ko kopako final hori Bartzelonaren aurka jokatuko dana, bigarren finala 5 urtean, baitxa ere lorpen meritxu handiko lorpena, baina ligan kasu honetan Natalia Arroyoren taldea kasitik gehiago dago eskaitzen gozotik baino. Asteburu honetan azken zailkatuen aurka berdinketa xume bat soilik erdietxizoan zubietan gainera, maila galduta dakan Huelvako Esportinen aurka, eta horrek pixka bat ligari dagokionez behintzat gelditzen da inoren lekuan ez dagoela, 8. postuan, Atletik oso urrun dauka, gora egitea oso gaitze ipintzezako, egia da behera begiratu ere ez doala egin behar, eta ez dala realitatea ez, baina egia da ligan hor dagoela, zilkapenaren erdian kokatuta eta ez gora eta ez bera arituko da. Esan bezala nik uste dut ere begira danak kopako final hartara daudelako ipinita, baina hobetu beharko ditu gauzak realak ligan behintzat beste agosapore batekin agurtzeko denboraldi hau. Sentsazioak asko hobetu duana Eibar da. Asteburu honetan beste garaipen on bat eta urrezko 3 puntu erdietsi zituen Ipuruan, Sevilla garaitu ostean, eta ia esan daiteke salbazioa nahiko bideratuta daukala. Egia da Granada dala azken aurreko sailkatua 5 puntura soilik dagoela, baina egisa da sentsazioekin eta Armaginek kolpe bat eman duela, eta nik uste nahiko bideratuta dakela salbazioa. Beraz, Armaginak beste urte batez lehen mailan egoteko borroka horretan urrats handi eman dugu, eta horretan jarraitu beharko dugu edozein despistek ondorio larriak izan ditzakeelako, baina esan bezala ondo bidean dago Eibar, eta segurazki lortuko dugu denboraldiko helburu nagusia. Helburu nagusia eta helburu handia erdietsi doana, oain Saskibaloira egingo dugu salto, ze hurrengo urtean 4 euskal talde eukiko dugu Endesa ligan, eta hori bai dela historikoa. Osez Ardoi taldeak, zizur nagusiko Saskibaloi taldeak barkatu, igoera erdietsi dugu asteburu honetan, Unicaja garaitu ostean, eta garaipen honekin, esan bezala, hurrengo urtean Endesa ligan jokatzeko txartela irabazi dugu, eta bertan izango da, Araskirekin batera, maila mantentzea lortu dugu, eta IDK eta Gernikarekin batera. Kasu hau da, 3. talde nafarra izango da, historian goi mailan elitean arituko dena, Klub Baloncesto Navarra eta Obenasaren atzetik, eta beraz, esan bezala, Ardoi taldeko neskek historia egin dugu, kasu honetan Maria Zurmendik gidatuta, esperientzia handiko jokalaria, Obenasa bertan ere egon zen, aurreko urtetan araskiren elastikoa defendatu dugu, eta kasu honetan etxere itzuli da, helburu handi hori betetzeko, eta benetan zorionak hemendik, Osez Ardoiko talde guztiari historia egitearen, eta hurrengo urtean esan bezala 4 euskal talde, azkar esaten da, baina 4 euskal talde arituko dira Saskibaloiko Endesa ligan. Bukatzeko errepasoarekin, A2 pilotako binakako txapelkete izango dugu mintzagai, ze ja finala definitu da finala gainera larun bat honetan jokatuko da. Asteburu honetan Biarritzen jokatu zen bigarren finalerdia, Barrokal Agirre eta Iera Iturregi eta Oiana Orbegozoren aurka, eta Barrokal eta Naro Agirrek lortu dugu finalerako txartel hori, erraz edo eroso aritu ziren Miarritzeko pilotalekuan, eta 10 eta 22 markailuko garaipenarekin finalerako txartel hori eskuratu dugu. Aurrean izango dute Ruiz de Infante eta Galeano, kasu honetan hauek astebete lehenago jokatu zuten beraien finalerdia, Zabaleta eta Zabalaren aurka,
gehiago sufritu zuten, 22 irabazi baitzuten, baina azkenean finala jokatuko dute, agian atxeden gehiago izan dute, baina esan bezala euren finalerdian estu hartu zituzten Zabaleta eta Zabalak, eta beraz oso final parekatua espero da Antzuolan, larunbat honetan, apirilako 6 hasiko da pilota jaialdia, eta esan bezala final handia jokatuko dute Barrokal, Agirre eta Ruiz de Infante da Galeanok. Binakako txapelketa hau abenduan hasi izan, asteburu honetan amaituko da, inoizko luzeena izan da, eta benetan sari potoloa daukate jokoan bibikote hauek, eta ikusiko deu Antzuolako partida horrek horretan nor jazten duen txapel preziatu hori. Heldu gara amaierara, hauek izan dira gaur-gaurkoz jaso ditugun albisteak, bestela ere badakizue sartu amaika.eus atarian, edo kuskusiatu gure sare sozialak. Laster gara bueltan, orduroko boletinarekin. Ongi izan. Kaixo, nire izena Maite da, Zizurtik nator, 34 urte ditut,